Gipuzkoako Foru Aldundiak 600.000 euro gehiago aurreikusi ditu menpekotasuna duten pertsonei laguntzeko. Dirua etxean zaintzeko norbait kontratatzeko izango da. Orain arte menpekotasun larrikoek jasotzen zuten gehienez ere 850 eurokoa zen diru laguntza hori. Aurrerantzean, menpekotasun handiko Gipuzkoar guztiek eta menpekotasun arineko batzuek ere laguntza eskuratu ahal izango dute, 220 eta 300 euroren artekoa. Eskubide hau 12.500 gipuzkoarrek onartzen zaie, eta printzipioz aurreikusten dugu 160 kontratu berri gutxi gora bera. Laguntzak udaletxeetan eska daitezke dagoeneko eta datozen 6 hilabeteetan egiten dutenen kasuan atzera eraginezko izaera izango du. Espainiako gobernuak onartutako mendekotasun legearen gaineko murrizketei ere aurre egingo diegula aurten ere. Espainiako gobernuak ezarritako murrizketak ez betetzeko eskumena duela dio Foru Aldundiak eta ez dituztela inolaz ere menpekotasuna duten gipuzkoarrak zigortuko.